Adin bakoitzeko ikasleen ezaugarri evolutiboak ondo aztertu ondoren eta horiek oinarri hartuta, espazioak antolatzeari ekin genio. Antolamendu horren barruan oso garrantzitsua iruditu zitzaigun neurozientziak egiten dituen ekarpenak kontuan hartzea. Adibidez, ikasprozesu optimizatuak lortu ahal izateko oso garrantzitsua zela adibidez gorputzaren mugimendua bermatzea, giharren aktibazioa eta burmuinaren oxigenazioa ere bermatzea. Gure proiektu hau aurrera eraman izateko tokiko eta nazioarteko hainbat proiektu ezagutzeko aukera izan genuen eta horiek guztiak inspirazio iturri bezala hartuta mimo eta ilusio handiz hasi ginen geure proiektua ere eraikitzen. Ikasgai, talentu, konpetentzi guztiak modu optimoan landu ahal izateko ikasopariak ere sortu ditugu.